Alde batetik, euskeraz egingo dugu batzordea, horregatikan itzultzaia kaskoa jarri ditugu, eta bestetik lagunkoia programaren inguruan talde politikoko bozeramailekin edo taldekidekin behin batzordea bukatuta, beraik zuekin egon nahi dut. Orduan, bileraren eguna izteko edo zehazteko edo behintzat jartzeko egun pare bat, bai, ez da besterik, lagunkoia ere, eragilekin batera landuko dugu, aurkeztuko diegu ere, baina zuekin aparte egin nahi dugu, denborarekin lasai eta hortarako data jarri nahi dugu. Ados? Irutzen badima zaizue, hasiko dugu batzordea. Lehen puntua, 2025ko apirilaren 14ko bilkurako akta onestea. Ez dakit norbaiten zerbait esateko duen, bestela onartuko genuke. Zerbait esateko? Ados, onartuko dugu, orduan. Bigarren puntua, genero ikuspegi duten udal aurrekontuen proiektu pilotoa. Mila mesedez. Kaixo, arratsaldeon, gaur zuekin partekatzera gatoz berdintasunetik gidatu dugun esperientzia pilotoa aurrekontu bulegoarekin batera, non 2025 urteko partaidetza aurrekontuak genero ikuspegitik aztertu ditugu. Gaurko saioan, azterketa horren bidez lortutako emaitzen berri emango dizuegu. Eta prozesuan, parte hartu duten teknikariek eta zuzendariek prozesuari buruz egindako valorazioak partekatuko dizkiezugu. Hace unos meses, en una sesión de esta comisión informativa, presentábamos lo que iba a ser el trabajo para la evaluación del impacto de género en los presupuestos participativos, tanto en la línea general como en la línea de los jóvenes. En este momento, lo que vamos a presentar en esta sesión va a ser la información de los resultados obtenidos a través de este análisis y compartiremos también las valoraciones que el personal técnico y directivo ha presentado al transcurso del mismo. El principal objetivo de esta experiencia piloto reside en incorporar esta perspectiva feminista en los presupuestos, en la elaboración de los presupuestos municipales. Para ello se ha realizado ya una formación dirigida al personal técnico y político para cómo elaborar los presupuestos municipales con esta perspectiva de género. Se ha creado también una herramienta de análisis propia y se ha definido una hoja de ruta para los futuros presupuestos con esta perspectiva de género. Este planteamiento supone un primer paso en este trabajo de cambio de cultura a la hora de realizar los presupuestos incorporando esta perspectiva feminista. Permitirá conocer posibles desigualdades que en algunos momentos nos pasan desapercibidas y, una vez detectadas, podemos poner algunas soluciones o iniciar algunas acciones para poder mitigarlas. Para este trabajo contamos con el UIAR, una entidad que tiene experiencia en la elaboración de estos trabajos. Han colaborado con otros municipios como en Donostia para hacer trabajos similares al que estamos haciendo ahora, y contamos con la presencia de Josepa Bornaetxea, técnica del UIAR, que va a entrar en más detalle en el trabajo que hemos realizado durante estos últimos meses en esta materia. Nahi duzunean. Horrela, bai, mila esker, bale. Josuk esan duen bezala, nik aurkezpena euskeraz egingo dut, bai? Pero, bueno, si alguien tiene alguna pregunta en castellano o en euskera, yo, pues bueno, me puedo dirigir como queráis respecto a las preguntas, pero la presentación la tengo preparada en euskera y el PowerPoint lo voy a pasar en castellano, entonces, y de todas maneras también hay servicio de traducción, entonces yo creo que bueno, ya nos conocemos, Amaya, la traductora, o sea, me imagino que bueno, así que, y si no hay alguna aclaración que hacer, pues lo preguntáis tranquilamente. ¿Vale? Bueno, como Mila ha dicho, el proyecto empezó en septiembre, empezó
con una formación a los grupos, barkatu, bizkuntzutan egiten, hori da, formakuntza hasi zen irailan, ordezkari politikoi egin zitzaien formakuntza bat genero perspektiban aurrekontuak zer ziren esanez, eta ondoren formakuntza jarraitu zen saio luzeago bat teknikariekin, formakuntza politikoa eta teknikoa. Gero, igual, hemen ikusten da, eta formazioa izan zen lehenengo puntua. Bigarrena izan zen, metodologia zehatz bat aterrizatzea Irungo errealitatera. Zeren ez da berdina aurrekontuak aztertzea Eusko Jaurlaritzarentzat, hiriburu batentzat, herri txikiago batentzat, Irunen aurrekontuak egiten diren moduari egokitzen saiatu ginen. Gero, sortu genuen analisirako tresna, kontrastatu genuen departamentu batzuekin, analizar conjuntamente. Probatu genuen departamentu batzuetan. Ondoren, informe bat egin dugu proiektu piloto horretan aztertutako aurrekontuaren analisiaren inguruan, eta azkena sistematizatzen saiatu gera egin dugun ariketa. Orduan, zein izan da, klabea, zein izan da erronka, hobeto esan da? Erronka izan da gure metodologia egokitzea printzipio metodologiko hauetara. Teknikariek mesfidantza edo pentsatzen, aurre iritzia badago, ez? Oso zaila izan daiteke ariketa hau, lan volumen asko ematen du, eta ez du ezertarako balio, ez? Hori izan pixka bat beldurrak edo erresistentziak, ez? Orduan, nola egin metodologia izateko propositiboa, eta ez bakarrik analitikoa, izatea metodologia propositibo bat, hau da, ez gelditu bakarrik, ez desberdintasuna sortzen da, egitea baita ere zerbait desberdintasun horiei aurre egiteko proposamenak egingo dituena, faktible edo egingarria aurrekontuen zikloan, esan nahi dut, luzera begirako perspektiba duen metodologia bada, baina emaitzak ez baditugu urtero ikusten, aurrekontu bakoitzetik batetik bestera, frustrazioa ekarri dezake. Orduan, metodologia bat non ikusiko ditugun emaitzak epe motzean, urte bateko zikloan, baina luzera begirakoa. Neurri medible, hau da, indikadoreak edo adierazleak eukiko dituena, aldaketa horiek kuantifikatu alizateko, flexible, malgua Irungo errealitatera egokitu, baina urrengo urteetan ere hobetu alizateko, eta efizientea, hau da, helburua litzateke aholkularitzarik gabe Irungo udalak hau egin ahal izatea etorkizunean. Zen bestela metodologiak ez luke balioko dependentzia bat sortzen badu etengabe aholkularitza batekin. Hori litzateke efizientea ez iraunkorra izango proiektu bezala. Orduan, formakuntzaren ostean egin genuena izan zen tresna bat, hori sortzea, tresna bat sortu eta aztertu aurrekontu partaidetza bidezko aurrekontuak genero ikuspegitik. Aurrekontu oso aztertzea zinezkoa da, sakonki. Begira da oso, fokoa ezin da oso zabal geratuko litzateke. Orduan, zentratu behar ginen aurrekontuaren zati batetan. Eta lagina, la muestra, erabaki zena aztertzeko, izan zen partaidetza bidezko aurrekontuak. Orduan, zer aztertu da? Aurrekontuaren 1,53 aztertu da. Dela aurrekontu hori zen, partaidetza bidezko aurrekontua, eta hori da aztertu dena. 5 departamentu implikatuak egon dira, 5 departamentuekin egin dugu lan, eta 16 proiektu aztertu dira. Herritarren gandik jasotako 16 proiektuek aztertu dira. Zer aztertu da? Aztertzeko erabili da tresna bat, sortu duguna Irungo udalerako, 10 aldagaiekin, 10 eremurekin. 10 campos de análisis, en la ficha de análisis. Orduan, fitxa horrek zeukan emakume eta gizonen presentzia, askotan hortan gelditzen dira analisi asko. Aurrekontu osoari begiratzen badiogu, ezin dugu dena begiratu, eta gelditzen gera bakarrik zenbat emakumek parte hartzen dute eta zenbat gizonek, hori bakarrik. Iruditzen zitzaigun sakonago aztertu behar zela. Zen adibide bat jartzagatik, presentziarekin. Kulturan, parte hartzaileen artean, gehienak dira emakumeak.
konsumitzen dutena kultura, bai? Antzerkia, literatura, zinea, gehiena emakumea juten dira. Baina bigarrena, formación en igualdad, comunicación, roles y estereotipos. Por ahí tiene que estar lo de, enplegua sortzearena. Adibidez, kulturan sortzen den enplegu gehiena maskulinizatua da, ez? Zeren estaf guztiak, soinu teknikariak, atretzoa antolatzen dutenak, holtza gaineran igotzen direnak ikuskizunak ematera, gehienak gizonak dira. Orduan, hartzaileak emakumeak izan arren, sortzen den enplegua askotan maskulinizatua da, ez? Edo dirua nola banatzen den. Edo transmititzen diren baloreak beti ez dira berdintasunari lotutakoak, bai? Badaude baita ere, eduki sexista izan dezaketenak. Orduan, saiatu gara, 10 kanpo horiek aztertzen, bai? Tartean ere, txain euskeraz behar dut txuletare, hori komunikazio sexista, diskriminazionitzak, bateragarritasuna, emakumeen ikusgarritasuna, hainbat. Eta gero fitxek ere zeuzkaten 3 apartado, ez? Batetikan deskribapen orokor bat, gero analisirako atalak, eta analiziaz aparte propositiboa, hau da, detektatzen badugu eremuren batetan ez dela parekidea, ze proposatzen dugu hori zuzentzeko. Aztertutako 16 proiektuetan, guztietan 10 eremuak ez ziren pertinenteak, claro. Por ejemplo, poda de árboles, pues no todos los campos son pertinentes, efectivamente, porque no tendrá gran influencia, ¿no? Baina, 10 eremuiek aztertzeak ematen zigun ikuspegia zein eremutan eragin dezaken emakume eta gizonen berdintasunan eta zerrez. Eta balio izan du deskubritzeko uste duguna baino gauza gehiagok dutela generoarekin zerikusia. Eta gainera neurri zuzentzaileak proposatu daitezkela. Orduan, horixe, egin dugu mantenimiento urbano, seguridad ciudadana, cultura, deporte, juventud, 5 alor hoiekin edo zerbitzu edo departamentu hoiekin egin dugu lan, bai? Izan ditugu 3 bilera presentzial, behin tresna fitxa diseinatu eta gero, izan genituen bilera presentzialak, elkarrizketak, eta online bilera bat ere bai argitzeko zenbait puntu, eta hortik eratorri zen analisia eta proposamenak. Orduan, adibide zehatzak, 16 fitxa horiek ekartzen banitun, 3 orduko presentazioa izango zen, bai? Orduan, txosten hori publiko egingo da, ekarri ditut orain aurkezpenerako 3 adibide, bai? Bata da, kiroldegiena, bozkatuena 16 proposamen horietatik, herritarrengandik etorri ziren 16 proposamen horietatik, bozkatuena izan zen kiroldegiarena, bai? Kiroldegian gimnasioa berritzea, aipatzen zen gehien bat. Gimnasioa berritzea kiroldegian, ez? Orduan, azterketan ateratzen zen, zorionez, Irungo udalak badu ikerketa bat eginda, parean elkarteak egindakoa, Irungo udalak enkargatua, noski, Irungo udalaren zerbitzuetan emakume eta gizonen erabilera nolakoa dan, eta adibidez, kirolerako balio izan ziguten bertako datuek. Hau da, Irungo datuak, zehatz-mehatz, emakume eta gizonek egiten duten erabilpena kiroldegiarena. Eta hor ikusten zen, abonatu gehienak gizonak zirela, baina jarduera antolatuetan monitoreekin gehien bat emakumeak zeudela. Eta beraz, jarduera arautu gabea adibidez gimnasioa, gehien bat gizonek erabiltzen zutela. Orduan, hori aztertu eta gero, zein izan dira proposamenak. Maximo jarri dugu, baita ere, errealista, faktible, medible, eta egiteko, maximo jarri dugu 3 ekintza, 3 adirazle eta 3 ekintza egin konpromiso hartuko dituztela departamentu bakoitzak, edo proiektuekiko, eta orduan, hemen hartu ziren 3. Bat azala, langileekiko prestakuntza, hau da, kiroldegiko langileek prestakuntza bat izatea berdintasunean, rolak eta estereotipoak desera ikitzen laguntzeko, adibidez, momentu honetan gimnasioko monitore printzipala emakumea da, bai? Gero, ikonografia berritzea zere hitz egin zen, gimnasioko makinetako
iruditxoak denak dira gizonak, erakusten dutenak nola erabili makina, orduan ikonografia aldatzea emakumeak makinak erabiltzen ere erakusteko. Eta hirugarrena izan zen, konpensatzeko, azkenean, aurrekontu partida horren gehiengoa, kiroldegi barruan maskulinizatutako gela baterako zela gimnasioa, konpensatzeko erabilera feminizatua erabakitzen egokitzea baita ere, dinamizatutako sala bat egokitzea baita ere partida horrekin. Emakume gehiago erabiltzen dutena. Piskat, orekatzeko partida ez juteko kiroldegi barruan soilik batez ere gizonek erabiltzen duten espazio batera. Ulertzen da? Bigarren adibide bat, batez ere hiri mantenua izan delako aurrekontu asko jaso duena partaidetza bidezko aurrekontuetatik, izan da, zuaiztiak, barkatu, hemen ez dut jarri erderaz, bigarrena, el arbolado, edo, asko eskari desente, etorri dira, 16 proiektu horietatik 3 zerikusia zuten zuaitzekin. Izan, aldaketa klimatikoari lagundu diezaiokelako, itzala sortzeak, izan biodiversitatea laguntzeko, baita ere lotura zuten zuaitz batzuk espaloiak apurtu dituztelako, baina finean zuaitzen lotutako proiektu desente iritsi dira partaidetza bidezko aurrekontuen bidez, 3 bat edo. Orduan, horregatik bigarren adibidea hartu dugu zuaitzen ingurukoa. Eta gainera, gure iruditegian eta teknikarekin hitz egiten esaten zer ikusi dauka zuaitzek generoarekin, Eta hori pixka bat aztertu dugu beraiekin. Orduan, ikusi zen espazio publikoan ezerrez egiten, ezerrez kakotxen artean, itzultzailearen zatoarra, ezerrez kakotxen artean egiten, egoten direla asko emakumeak kalean. Edo beste aurrak zaintzen, edo emakumeak zaintzen, edo paseatzen, no haciendo deporte, no, solo paseando, Eta, espazio publikoaren erabilera funtzio espezifiko gabe emakumeek egiten zutela gehien bat. Eta gizone gehiago, joan etorri arautuak, korrika, kirola, Orduan, zuaitzek ezerrez egiteko persona horiek gehiago babesten dituztela itzalpean. Orduan, adibidez, zuaitzak poligonoetan jartzea, zebia xurgatzeko ideia ona da, baina hiriaren erdigunean eta plazetan jartzea itzalguneak sortzeko ere bai. Orduan, oreka horretaz hitz egiten egon ginen teknikariekin. Poligonoetan zuaitza jartzea interesgarria den arren, badakigu poligonoak maskulinizatuak diren eremuak direla. Nola orekatu zuaitzak jartzea hirian zehar emakume eta gizonei modu positiboan eragiteko zuaitzoiek. Eta horrela, baita ere, aipatu zen zuaitzak askotan espazio puntu ilunak edo espazio inseguruak sortu ditzaketela. Gauza bada itzala sortzea eta beste bat toki ilunak sortzea. Orduan ikusi zen kontraste bat egon behar zala baita ere, arbolado edo zuaitzak jartzen zirenean hirian zehar kontutan hartzeko puntu beltzak ez sortzeko. Eta horiek izan ziren, hartu ziren neurriak. Se ha recogido desde el punto de vista de la ciudad segura evitar espacios oscuros con las sombras que se generan. Y también valorar el impacto positivo que crean las zonas, la sombra para las personas mayores y niños. Diapositiban agertzen da bezala. Eta hirugarrena. Badaukazue partaidetza bidezko aurrekontuetan, badago partida zehatz bat gazteei zuzendua. Horregatik, hirugarren adibidea jarri dugu gazteen kontzertuena. Gainera, kulturara ere diru asko bideratzen da, eta pixkat estrapolablea da ikasitakoa kontzertuen asuntoan, gazteen kontzertuak eta helduenak, ez? Tamen, ikusten zan, Irunen ere bai, por cierto, duela gutxi justu aste honetan uste dut, atera dela ikerketa bat, euskal estena gintzan, ez Euskal Herria, maizik euskerazkoan delakoren bat,
eszenatokian zeinek duen presentzia gehiago eta erreplikatzen da gizonek dutela presentzia gehiago eszenatoki gainean, ez? Baina Irunen ere egin genuen konparaketa, Irungo San Martzial eta hainbat festetan zeuden kartelera nagusiak aztertzen, eta kontzertu nagusietan ere bai, bagian gehien bat gizonak zeuden. Zegon, normalean saiatzen da, noski, administrazio publikoa saiatzen da, ikono feminista edo emakume edo femeninaren bat ekartzen, bai, hori ikusten da saiakera kontziente bat dagoela karteleran kulturaren aldetik, baina ez da lortzen parekidetasuna momentuz eskaintza programazio kulturalean, bai, udaletxe askotan bezala, baina hor erronka bat badago. Orduan, se buscó impulsar la presencia paritaria de hombres y mujeres en la programación y se propusieron conciertos que cuestionen roles de género y la mejora de protocolos contra agresiones machistas. Hemen ikusten dira, aipatu ditugun 3 ekintzak, bai, 3 ekintza por cada departamento. Bueno, orduan, emaitzak, hau kontatu izu pixkat, ja, luzatzen ari naiz igual. Emaitzak, bueno, nik uste interesgarriena zala adibidez zehatzak zeren aterrizatzen du hobeto ariketa, ¿vale? O sea, me he parado un poco en los ejemplos porque creo que aterriza mejor que los números en general, ¿vale? Baina, bueno, orain ja emaitza orokorra zenbakietaz arituko naiz, hau ja ez da interesantea, nire ustez. Bueno, aipatu dugu, 2025ko aurrekontuaren 1,53 aztertu da, erabaki zelako lagina hori zela, porque se decidió desde el primer momento que la muestra a analizar sería esa, de 1,53, bai, del presupuesto. Ikusten da hemen, tabla honetan, bai, ikusten da, udalaren programan aurrekontu osoan nola duen eragina. Interesantea da ikustea, nahiko goian dauden departamenduek hartu dutela parte. Hau da, obrak azpiegiturak 54,7. Jo, berriz jarri dut euskaraz itxoin. Hemen, obra mantenimiento urbano infraestructuras. O sea, el porcentaje del presupuesto, udalarena da, 24,7. Da, udal arloetatik presupuesto handiena duen arloa, eta parte hartu du esperientzia piloto honetan, eta oso interesante izan da. Bere aurrekontu horren, 1,34 horren 1,2 aztertu du, bai? Bueno, ez dago gaizki. Gero, bueno, bienestar sozial da igualdad ez dugu aztertu, bai, genero ikuspegitik ez dugu aztertu ere proiekturik, hacienda y promoción urbana ez da ere, baina kontutan hartu, bai berdintasunak eta bai ogasunak parte hartu dutela proiektuan talde eragilean hausnarketa guzti honetan, naiz eta beraien aurrekontuak ez diren aztertu. Honere ikaspen prozesu bada. Eta gero, urrengo bietan, seguridad ciudadana y convivencia eta kulturak parte hartu dute, zeren partaidetza bidezko aurrekontuetan bazeuden udaltzainei lotutako 2 proiektu eta kulturari lotutako hainbat proiektu, bai? Orduan parte hartu dute, beraien udaleko aurrekontua da 9,4 segurtasunarena eta kulturarena 5,6 eta ikusi, beraien aurrekontutik aztertutakoa kulturan 6,83 da, nahiko potentea, bai? Kulturan. Eta, bueno, segurtasunean 1,9. Eta gero berago, kirola, esan duguna, kirolak bere aurrekontua da 3,09 eta aztertu da 2,31, eta gazteria, klaro, zituelako proiektu propioak, 5 proiektu dira gazteriakoak, eta aurrekontu propioa zeukan 1,5 milioi bat gazten, orduan, bere aurrekontua 1,74 izan arren 11,22 aztertu da. Beraiek kudeatuko duten aurrekontu horren 11,22. Orduan, bueno, hoxe, iruditzen zaigu, bueno, eta 18 udal arlotik 5 hartu dute parte, ez? Orduan, bueno, iruditzen zaigu badela kopuru majo bat. Eta gero, karo, aztertu arren, zuk aztertu dezakezu aurrekontuak, baina analisi horren emaitzak izan dezake eragin oso altua edo ez hain altua, ez? Eta hori da, urrengo atal honetan aztertu duguna. La capacidad de los presupuestos analizados para incidir en el género, porque se puede analizar un presupuesto y concluir que no tiene nada que ver con el género, o que la influencia va a ser baja.
o mediana o alta, no? Horrek emango digu pistak, urrengo urtei begira jarraitu nahi baldin bada analisi mota hauek egiten, ze departamentuetan jarriko dugun indar gehiago eta zeinetan ez. Eta orduan, bueno, hemen klasifikatu ditugu 16 proiektu horiek partaidetza bidezko aurrekontuetatikan ateratakoak, hauek dira 16 proiektuak, bai? Eta 16 horiek, ez da kabitzen, ez da, hemen gelditzen dira bi, justu las de influencia baja gelditu dira behan, ez dira ikusten. Bueno, igual euskarazkoan, ez da, ez, bueno, berdin da. Gehien hor ikusten da, gazteria eta kulturakoek daukatela gehien bat eragin maila altua, hau da, inbertitzen den dirua gazterian eta kulturan daukalako margen handia balio sozialetan, berdintasunean eragiteko, bai? Gero ikusten da, obra eta mantenuetan, infrastrukturetan, pues bueno, badaudela, influenzia media, eta hor ikusten dira horregatikan hartu diren neurriak ere gutxiago dira, besteetan baino, kulturan eta gazterian iruna hartu dituzte, eta besteetan bina edo, bai? Eta gero agertzen ziren beste pare bat, aurrekontu volumenagatik, ez zutelako aurrekontu asko, igual, aktos kulturales callejeros kulturak kudeatutakoak, eta nahiko itxitako proposamenak, eta 15.000 eurorekin jartzen zen influencia baja, acciones cero, indicadores cero, eta baitare, había otra de palomas, control de las palomas y no sé qué, baitare influencia baja, cero, o sea, influencia baja, eta no hay medidas, horrekin. Baina, orokorrean uste duguna, baina gauza gehiagotan ikusten dira neurri zuzentzaileak hartu daitezkeela. Orduan, hauxe, 30 guztira 16 proiektuetatikan 30 neurri zuzentzaile hartu dira. Eragin altua daukatenak 7 proiektu izan dira, gehienak hori kultura eta gaztiarekin lotuta. Eta eraldaketa hori neurtzeko 30 adierazle diseinatu dira edo, ez? Bueno, diseinatu esate ematen du, erabaki dira edo. Eta pixkat irudikatzeko neurri motak asko zerikusia handia dute, gero zeintzuk hartuten, gazteriak, nola proiektu asko dituen, 11,22 aztertu den, ikusten da 9 neurri zuzentzaile ditu, hiri mantenua konprometitu da 7 neurri zuzentzaile hartzera, hau ere bai, barkatu, abisatu, medidas adoptadas por cada departamento, ikusten da gazteriak 9, hiri mantenuak 7, kirolak 3, kulturak 8 eta udaltzaingoak 3, 3 neurri hartu ditula. Neurri zuzentzaileak beraien aurrekontuak gastatzerakoan, berdintasunan hobeto eragiteko edo. Eta gero, tipos de medidas jartzen genuen, asko dira acciones positivas, igual emakumei espazio bat eskaintzea edo arlo feminizatu bat, beste batzu dira klausulas de igualdad en la contratación, hoiek asko, el arbolado edo lako arbolado, mantenimiento urbano eta hoiek zerikusia handia zuten kontratu handiekin, ez dira hainbeste zuzenean udalangilek egindako zerbitzuak, beraz, hor hartu diren neurriak dira, kontratazio publikoan klausulak zehaztea enplegu feminizatua sustatzeko, emakumeen enplegua sustatzeko edo ikonografiak aldatzeko eta horrelakoak klausulen bidez hartzeko. Enplegu publikoa sustatzeko neurri bat dago, hor ustetu udaltzaingoan zala hartutakoa, trafikoa eta udaltzaingoan. Formakuntzan 3, igual formazioa, esaten genuen adibidez kiroldegian, monitoreak formatzea berdintasunean, horrelako 3 neurri daude, eta gero 9 neurri kontraste entre áreas. Hau, nire ustez interesgarria da kontatzea. Ez da kontraste de áreas con el área de igualdad. Da kontraste entre áreas, zeren askotan genero ikuspegia txertatzea da, elkarren ezagutza konpartitzea. Eta adibidez, badago proposamen bat eskatzen dutena gazteek direla aparkamiento de bicis, estalia, kubierta. Orduan, hor ikusten zana zen, genero ikuspegiarekin lantzeko interesgarri izan daitekela gaztelekuan egitea tailer batzu gazteekin, inkluso neska gazteak animatuz batez ere,
ondoren gero, adibidez kokapena, hiri mantenukoek nun kokatuko duten zehazteko, orduan, gazteria eta hiri mantenuaren arteko elkarlana sustatzea, bai, genero ikuspegia gehiago kontutan hartzeko, ze hor ikusten zen adibidez, mutilak erresago juten zirela bizikletan edo patinetean, eta neskak oinez elkarrekin seguruago sentitzen direla, zibiltzerakoan, bakarrik bizikletan edo bakarrik patinetean baino. Joan etorriak askotan elkarrizketarako erabiltzen dituzten neskek, konpainia, komunera juteko bezala, konpainian seguruago sentitzen garelako, orduan, askotan bizikleta sustatzea gazteen artean, seguraski neurri desberdinetan sustatu beharko litzateke neskekin edo mutikoekin. Mutikoekin lehiaketa bat antolatzen, apuntatzen zaizkizu pilo bat, eta neskekin eskursio kolektibo bat egiten gehiago apuntatzen zaizkizu, pixka bat zentzu horretan. Eta horixe da, orduan, proiektu pilotoaren kudeaketarekin jarraitzeko taula bat sortu da, adierazleei jarraipena egiteko. Hau ez daukat erderaz. Pues esto lo digo en castellano porque la diapositiva no lo tengo en castellano. Entonces, se ha creado una tabla de seguimiento para poder hacer un seguimiento de las 30 medidas que se han definido después de este proceso piloto. Cuando finalice o se cierre el presupuesto del 2025 a principios del 2026, pues se prevé hacer una reunión con los 5 departamentos que han participado en el proyecto para valorar si ha merecido la pena o no, si han notado cambios o no, un poco valorar el proceso. Y luego se prevé también seguir con una, eso ya se verá, pero poder continuar con estas experiencias piloto, pues igual con otro tipo de muestra, pues en el ayuntamiento, pues tal vez no desde los presupuestos participativos, tal vez la muestra se pueda definir pues con otros criterios, como pues influencia en mujeres y hombres, o volumen económico o capacidad técnica, ya se verá, eso está por decidir, pero seguramente creo que la intención pues sería igual continuar. Y hori da, nik uste dut. Eso es, la intención es seguir trabajando en esta línea, yo creo. Y luego, para acabar también es interesante la valoración que han hecho el personal técnico del ayuntamiento, porque le hicimos esta presentación hace unos días, hace unos pocos días. Eta, hemen dauzkazue valorazioa teknikoena, aurkezpenaren ostean ronda bat egin genuen eta orokorrean nahiko positiboa izan zen, ilusioa, euskaraz bano irakurriko, ilusión, reflexión interesante, un granito de arena, subjetividad positiva, conciencia, trabajo transversal, expectativa, una nueva visión, visibilidad, reto, la semilla, relevancia y trabajo, esperanza, píldora, observadora. Algunas se sentía observadora, decía, yo he vivido en momentos puntuales este proceso, pero lo decía como interesante también, evaluación positiva, reto conjunto, trabajo en equipo, necesario, he cogido la idea, tomo nota, indicadores y mejora de la redistribución del presupuesto, mejorar los programas de gasto, esperanza, y hubo 22 participantes en la reunión, 22 parte hartzaile etorri ziren, eta nik uste dut interesgarria izan zela. Eta bukatzeko, prozesuan parte hartu zutenen valorazioa. Hemen jartzen genituen esaldi batzuk, eta el resultado ha cumplido con mis expectativas, gehienek baietz esaten zuten, el esfuerzo que me ha pedido el proceso ha sido correcto, pues baita ere, zeren hori zan beldurrak, beldur teknikoak ziren, ea genero perspektiben aurrekontuak egiteak lan zama ikaragarria izango tezan, inasumiblea izango tezan, ez zula ezertako balioko edo ez, hortik edo ez ginela gai izango, oso gai komplikatua zala, eta nire arloak gai ikusten du, veo a mi área capaz de incorporar por su cuenta la perspectiva de género en los presupuestos, alguno está de acuerdo, algunas, bastante, un par no, pero nik uste dut balio izan duela para capacitar, esaten da bezala, gaitasunez hornitzeko departamentu batzuk. Egia da, igual hemen agertzen ez den valorazio bat da,
igual txostenan agertzen da, ez diapositibatan, lehenengo proiektu piloto hau gelditu dela oso marko arduradunen mailan, ez? Eta igual, jeisteko udalaren egiturara, la vida cotidiana del ayuntamiento, jeitsi beharko litzateke segurazki ja maila teknikoagoetara. Orduan, igual, urren urtei begira, planteatuko litzateke zainbeste, hain zuzendaritzek parte hartzea, baina agian ja zerbitzuek parte hartzea, edo ez, esperientzia piloto haiekin egitea. Baina, bueno, orokorrean ere, valorazioak positiboak. Con fichas fáciles y acompañamiento es posible, esaten zuen batek. El esfuerzo ha sido perfectamente asumible, esaten zuen beste batek. El trabajo conjunto es válido para todos. Veo capaz a algunas personas del área, pero no a todas también. Considero que se debería trabajar también con áreas de mayor impacto económico. Me ha valido para identificar qué tipo de criterios utilizar para mejorar los presupuestos. Bueno, hoxe izan da valorazioa, ez? Eta hoxe. Listo. Nire aldetik, ez dakit galderari dagoen, edo? Eskerrik asko Josepa, oso interesgarria, eta txosten honek irikitzen du bide berri bat duari gabe. Ez dakit galdera dauden? Bueno, nik seguro galdera pila bat izango ditu dela txostena ikusten dudanean eta biratzen dudanean eta ikertzen dugunean, ez, aurkezpen honek hausnarketarako balio du eta lupa jartzeko gauza batzuetan, gero ulertzen dut txostenean lan mardula jasoko zela eta hortik aurrera lana gelditzen zaigula. Eskerrik asko Josepa aurkezpenengatik. Guk uste dugu hau apostu politiko importante bat dela, aurrekontuak eta udaletxean egiten den gasto publikoak behar duela genero ikuspegi bat, ez duela inpakto berdina emakume eta gizonengan, eta gure helburua izan behar duela horretara hurbiltzea, planteatu dugu hemen gehiago aurrekontuetan, negoziazioetan ere gai hau mahai gainean jarri dugu eta iduritzen zaigulako merezi duela eta etorkizun hobeago bat ekartzen gaituela batez ere emakume hori. Galdera bat gehiago? Arratsaldeon, Josefa. A ver, a mí me parece muy interesante este trabajo que se inicia. Creo que lo principal de este trabajo es fijarse un objetivo final. Da la sensación ahora que estáis todavía muy en el principio de la visión global que puede daros el recoger toda esta serie de datos. Sí que me ha parecido que se ha cuantificado mucho, o sea, ha habido una cuantificación del uso del resultado de implementar los presupuestos municipales, pero a mí me interesaría o me parecería importante que también se analizara el impacto social que tienen algunos programas que, no siendo de presupuestos muy altos, sí tienen una incidencia social en cuanto al mensaje en la ciudadanía. Quiero decir que tú puedes hacer una obra monumental que cueste mucho dinero, pero el impacto en el tema de género sea muy pequeño, pero puede haber otras cosas, pues en cultura, en servicios sociales, que teniendo presupuestos más humildes o, bueno, menos cuantitativamente menos grandes, tengan un impacto en el mensaje que se le da a la ciudadanía. Yo creo que, a ver, a mí me gustaría que el ayuntamiento tuviera un objetivo a medio plazo, o sea, ¿cuándo tendremos unos presupuestos con perspectiva de género? Para eso hace falta mucha formación, no solo al personal técnico, yo también creo que a los políticos hay que darles mucha formación. Incluso hay que ayudarles a saber hacer enmiendas con perspectiva de género, porque a veces no solo son los programas, sino lo que tú planteas, ¿no? Desde tu perspectiva política con ese objetivo. Me imagino que habréis recogido también pues, todos esos planes que, por ejemplo, el plan de urbanismo con perspectiva de género, todos los trabajos que se han hecho anteriormente en el ayuntamiento, que también hay datos pues, interesantes hay que recoger. Pero en definitiva yo creo que esto es una cuestión de tener un plan, de saber a dónde se va y tener unos plazos y unos objetivos concretos.
Zer gehiago? Bueno, hemen bai honetan gaude bi ordezkariak bat egiten dugu orain arte esan diren gauz guztiekin, oso interesgarri iruditzen zaigu, bai txostena ikerketa edo azterketa eta bai atzetikan dakarren guztia, bai. Orduan, bueno, besterik ez, eskerrik asko lanagatik. Ez horregatik. Hirugarren puntua, alkateak, ordezkariak eta tokiko gobernua batzordeak emandako erabakien berri ematea. Ez dakit zerbait esatuko duzuen. Laugarren puntura pasako gara, galdeta eskeak. Zerbait galdetzeko, esateko. Bala bada bukatzutak emango dugu batzorde hau. Mesedez, talde politikoek, zendakoa, geratu mesedez.